Kuadroarekin aurrez aurre beste behin margo daude, itxuraz bardin-bardinak. Bata George Braquerena, eta bestea Picassorena, Majoli izenekoa. Ia ezin da esan norena dan bata eta norena bestea. Garai berekoak dira eta esku berak pintatu zituela ematen du. Bibiak ari ziren kubismoaren posibilitateai buruz sakontzen eta bibiei atera zitzaien kuadro berdina. Zein oinarritu zen bestearen kuadroan, ez dakigu. Baina bi lan horiek ezer gutxi esaten diote ikusleari, hotzak dira, ilunak. Teknika bat muturreraino eramana, besterik ez dute adierazten. Buelta eman eta berriz jarri ditut begiak Picassoren gaztarako margoan. Demoiselle horiek badute zerbait gordean. Gortina zabaldu eta atzean dagoena azaldu nahi izan zuen Picassok ezusteko bat. Eta oraindik ere sorpresa eragiten dio ikusleari.